Eta gure 214 eskuadrilak burutua oso hilgarria izan da. Bombek erasotu beharreko dena estali dute, eta haietako batek ere ez du hutsik egin. Durangok hegazkinen aurka erakutsi duen erreakzioa ahula eta eraginik gabea izan da. Tirokota 1000 metroko altuera inguruan. Hurrengo egunean, apirilaren 1ean, eguraldi txarrak ez du inolako operaziorik egiteko aukerarik eman. Apirilaren 2. Autobus batek ofizial talde bat darama Zaragozara, eta bertan gazteen zenbait betebehar fisiologiko beteko dira. Apirilaren 2. egun horretan, arratsaldeko 5etan, hegazkinak berriro bueltatu ziren. Egunkarien esanetan, ordurako herritar gutxi zegoen Durangon. Horregatik, hegazkin horiek ez zuten aurrekoek beste jende hil. Zuhiltzaileak, gudariak, laguntza lanetan zebiltzanak eta ospitaleko mojak harrapatu zituzten. Durangoko ospitaleak zeukan gurutze gorriaren bandera kontuan hartu gabe, ospitalea bera ere bombardatu zuten. Igandean, apirilaren 4an, honako hau idatzi zuen. Gure hegazkinak helburuaren gainean daudela, Alemaniarren Junkers hegazkinekin bat egiten dute, haiek ere helburu bera erasotzen ari baitira. Ordurako, herritarrak ihes eginda zeuden, bai herriaren inguruko etxeetara, bai auzoetara. Egun hartako erasoak kalte arinagoak utzi zituen. Guztira, 5 egunetan aritu ziren erasoka, eta emaitza odoltsua lortu zuten inondik ere. 336 hildako. Inguruko beste herri batzuk ere eraso zituzten airez. Elorrio, Otxandio, Mañaria eta Dima esate baterako. Frontea oso hurbil zegoenez, kazetariek eragozpenak izan zituzten lana ondo egiteko. Ondorioak. 9.000 inguruen habitantie orduen, egun zan. Da gero baserritarrek asko etorretu zinen, plazara, egun guztietan kasi, baina haren ingurunien egon zan bastante gente. Da, Andramariko plazan, egon ziren asko. Karruek eta burdilek eta astuek eta danak, ez da. Da, orduen behar izan antxe, hilzan jente asko hilzanan. Antonio Truebak diozkun bezala, 1937ko bombardaketak eta hurrengoek kalte ekonomiko handiak eta gizagalera latzak ekarri zituzten. Andramarin egon zan intendentzile, baina aste santureko orduen utzitu jabien. Gentiek komulgetan beren zeretara jonditzen, pasko asko egiten. Da orduen, klaro joen zen intendentzile bombardietan, baina bombardea ben, bete egun zan elixia eta bombardea bien elixia. Hirurehun eta 36 hildakoetatik, ia 200 berehala zendu ziren. Todo lo que era carne se extraía en los camiones, aquí, pum, y a hacer naves y enterrar. Basurtuko ospitalera eta beste erietxe batzuetara eramandakoetatik, 94 hil egin ziren. Egunak aurrera joan ala, hildako kopurua gehitu egin omen zen. Hainbat berrik adierazi zuten, gerora ere gorpuak agertu zirela. Garaipen militarraren ondoren, bombardaketaren arduradunek gertaera hainbat hamarkadatan isilarazten alegintzeaz gain, erantzukizuna argitzeko frogak deuseztatzeari ekin zioten. Adibidez, Durangoko auzitegian, erregistro zibilian zehatzago esan da, martxoaren 30etik apirilaren 15era ez da hildakorik ageri. Durangoko kanposantuko ehorsketa zerrendetan, bombardaketaren ondorioz hildakoen izenak ageri ziren orriak apurtu egin zituzten, aztarnak ezabatzeko asmoz, jakina. Durangoko ospitalean ere garai hartako dokumentazio guztia desagertuta dago. Dena dela, bombardaketa egunek 11 hildako utzi zituztela ziurtatzeko, nahikoa da egunkari bat zabaltzea edo kanposantura joatea. Durangaldeko parrokietan ehortzitakoei buruzko oharrek,
eta orduko Eusko Jaurlaritzaren osasun zerbitzuak eginiko fitxek baino ez dute iraun. Bizkaiko artxibo historikoan gordeta daude guztiak. Bestalde, kalte materialei dagokienez, herrialde suntsituen eta konponketen zerbitzu nazionalak egindako txostenetik ondorio nagusi hauek atera daitezke. 71 etxe lur jota eta beste 5 jauzi beharrez. 229 etxe nola ala kaltetuta, eta Alde Zaharreko eliza eta komentuak hondatuta. Kalerik kaltetuenak Alde Zaharrekoak, Kale Barria, Goienkale eta Artekale. Erreakzioak. Bombardaketaren ostean, Eusko Jaurlaritzak Bilboko prentsaren eta irratien bidez berehala salatu zuen Durangok jasandako erasoa. Erantzukizuna Alemaniako Kondor Legioari leporatu zion, naiz eta italiarrek burutu. Alemaniarrak Gasteizen zeudenez Jaurlaritzak aiesei egotzi zien triskantza. Nik lehenengo Durangoko ondaketa hasi zela lehenengoako izekua, hartu nuen kotxea eta ez bide zuzenetik baizikan mundialde hortatik sartuta eta gero ez galerazteko edo ez arkitzeko junetorriak bertan gudan aizianak, nik mundialde hortatik jun eta alaxe astean itzan, eta jun izan lehenengo goizian honea Durangoa. Danak, bakizu zer izatetan horretan egunetan. Los fascistas han hecho esto, los fascistas han hecho lo otro, los fascistas dana izen zan, haren aurka. Haren aurka. Hori bakarrik entzut, edo ikusten zan, hisparangi guztietan, ez baten bakarrik. Nik neuzkan hartu eman batzuek, Inglaterratik etorritako komisio txiki bat, emakume bat, eta ara Inglaterra aurrak emateko asmakin etorriak. Apirilaren 2an, Frantziako eta Britania handiko kidez osaturiko batzorde bat etorri zen Durangora, eta bisitaren egun berean hegazkinek berriro bota zituzten bombak. Aipatutako batzordeak agiri bat idatzi zuen nazioarte mailan zabaltzeko. Agiriak Hewlett Johnson, Canterburyko deanaren sinadurarekin batera, itzalandiko pertsonek sinatu zuten dokumentua. Londreseko unibertsitatean filosofia irakaslea zen John McMurrayk, Frente Popularreko batzorde eragilean kide zen Davisek, idazlea eta hizlaria zen Margieta Birrek, eta Londreseko County Councilen partaide zen Monica Watelik. Bilboko kontsul frantziarrak bizkor zabaldu zuen Durangon gertatutakoaren berri Pariseko Artxibo Nazionalean aurkitutako dokumentazioak dioenez. Apirilaren 8an, George Luther Stier Hegoafrikar kazetaria Durangora heldu zen. Eta hondamena gertu-gertutik ikusteko eta aztertzeko aukeraz gain, lekukoek ikusitakoa jasotzeko parada ere izan zuen. Times egunkariko berri emaile horrek, egunaietan jasotakoa eta bizi izandakoa irakurlei ezagutzera eman ondoren, El Árbol de Gernika deritzon liburua argitaratu zuen. Ingalaterrara itzuli eta gero, Hugh Johnsonek zenbait hitzaldi eta irrati emankizun eskaini zituen, Durangoko bombardaketaz zuzeneko informazioa zabalduz. Apirilaren 2. edo 3. egunean, Keipo de Llano generala Radio Sevillako mikrofonotik mintzatu zen. Nuestros aviones bombardearon objetivos militares en Durango y más tarde los comunistas y socialistas encerraron a los curas y monjas en las iglesias, asesinándolos a balazos sin piedad y quemando después las iglesias. Ja, oin, orduen ondino bilurrez edo, batan batek esango egun, gorriekin dabila, baina hori zelan izango da. Guk abiorik ez dekendu neuki. Ikusi ziren nondik etorri ziren. Ikusi ziren zenbaten etorri ziren. Ikusi zan dana zelan jeudien. Zeke, hori...
han nego esan neskak, hasi esaten Durango bombardioa dela gorrizek. Danik esan dutzen, ez dugu zuen lotzari gori esateko. Ze Durango ez dabe bombardeo gorrizek, ze Durango nego esan gorrizek. Matxinatuen garaipen militarraren babesean, bombardaketarik etzela gertatu sinestarazteko teoriak nagusitu ziren. Bombardaketa onartzen zutenek, ez zioten garrantzi handirik ematen gertatutakoari. Hasieran Keipo de Llanok eta ondoren Valladolideko Unibertsitateak egindako txostenak, Las Vascongadas bajo el dominio rojo separatista deritzon txostenaren bitartez, Andramariko eta Jesuiten elizek eginkizun militarra zutela frogatzen saiatu ziren. Beranduago, Gordon Thomas eta Max Morgan Witz historiagileek ere, El día en que murió Guernica liburuan, Durangoko bombardaketa Kondor Legioaren utxegitetzat jo zuten, bombardaketaren helburua arma lantegiak suntsitzea zela adieraziz. Jesus Salas Larrazabalen pentsamoldeko historialariek bombardaketa onartu egin zuten, naiz eta kalteei eta hildako jende kopuruari oso garrantzi txikia eman. Vatikanoak gertatutako guztiaren berri izan zuen, Eusko Jaurlaritzak bidalitako telegramen eta Alberto Onaindia abadeak eta beste elizgizon batzuek bidaldutako gutunen bitartez. Baita Isidro Gomai Tomas Toledoko kardinalak, Eugenio Patxeli kardinalari, geroago Pio Amabigarrena aita santua izango zenari bidali zizkion txostenen bidez. Frankoren gurutzadari laguntzeko asmoz, Vatikanoak isiltzea erabaki zuen, bombardaketak hainbat abade, moja eta fededun katoliko hil eta zauritu zituen arren. Ikuspegi militarretik begiratu ezkero, Durangok bazeuzkan helburu interesgarriak, munizio lantegiak esate baterako, baina 37koa aztertzen badugu, Alde Zaharreko etxe bizitzak birrintzea, zibilei jazarpena egitea eta metrailatzea, Jurreta eta Durango arteko Monton zubia Bilborekin komunikatzeko oso premiazkoa zena apurtzeko saiorik ez egitea, argi dago helburua biztanleak isutzea izan zela. Operazio honen helburu nagusia, Bilbo inguruetan dauden defentsa eta helburu militarra suntsitzea da. Eta bigarren helburua, gure etsaiak desmoralizatzea, Armada Nazionalari aurre egiteak ezertarako ez duela balioko aireko indar erakustaldiaren bidez.